Κάσα μου λόγω, εγώ δεν ξέρω που έλεγα μάτσου, λάμα τώρα κοδά, τα σχόλα έγινε την κοδά. Μόνο, νομού άσα. Καλιά κακά. Μάτι, μάτι. Γερνή κακά. Γερνή κακά. Σέμα, σε καρέρα η κασή σύνουμε. Γερό, η κασή σύνουμε, τα δέρο, μόνο κάτω νόρε, τα αλαβαχά δύο σενιά, ασύ σύνουμε και κάθε ιστορία. Μα ούνε, τα μόνο που κάτω νόρμα, Gurutzetako eskola, Barakaldo. Joan nintzen hor, gero joan nintzen Getxoko Aiguara, bai? Eta gero Getxoko Aiguako institutua fusionatu zuten Erromoko institutuarekin. Eta gero ja Erromotik onartu zuten. Zer sinatu da Erromotik? Prentxean, bueno, aurten ematen ditut datu txentxeak, DBH-ko lehenengo maila, biogeo DBH-ko laugarren maila, eta mundu garaikiderako zientziak DBH-ko lehenengo maila. Nola ibili izan da prentxea zapate? Hori, hasi ematen? Ba, hori getxon eta burutxetan, zuelik, hiruko jetan. Getxo eta burutxe. Zerratik lan zine pentsa egiten? Hemendik beste, erromara? Bai, esan digute, bai, bai, bai. Bai, jola bihurtu egon nintzen hemen, baina nire lan postua, nahiz eta hemen egon, nire lan postua zegoen Erromoko institutuan. Eta nik Erromotik desplazatuta nire. Nire Erromoko plaza gaztelerazkoa zelako. Eta behartu ninduten, ba, besteko atera batera, eta kasualitatea dukatu nintzen hemen, eta konturatu nintzen oso gustora hemen. Baina joan nintzen, hori, jubilatu zirelako Erromoko institutuan bi irakasle eta behartu duten berriro Erromara botatzeko. Zeratik eta zinen hori, zeratik sortu zinen? Bueno, ordutegia batik, kurtsoaren hasieran banatzen ditu klase ordua eta bueno, konpondu behar dugu ordutegi oso bat eta bueno, ba, nire ordutegia betetzeko falta zitzaizkidan bi ordu, ba, bi ordu libre zeuden ba, agenda horieta batean sartzeko edo erabiltzeko eta horrela konpontzen zen bi ordutegia eta agenda horieta batek behar zuen beste irakasle bat. Zein da gaur egun mundua berarazo ekologiko handiena? Ba, adituen arabera da hori aldaketa klimatikoarena. Kanporatzen dugu karbono dioxido pilo, atmosferara, atxo, edo den dugu. Unenetan gailurra egiten ari da, edo ikizien lekuta, ba, inguru bideoa buruzko gailurra bat. Eta atxo, edo den dugu, entzun nuen, ez daki zenbat tona urtero botatzen direla, zenbat ton karbono dioxido botatzen direla urtero atmosferara. Eta, bueno, aldaketa klimatikoa badirudi oso arrisku larria dela. Nik uste, bueno, nire ustez edo adituen ustez, da, importantena. Zer uste duzu horretzen, berazena ari da lura? Zer dut? Egurra horretzen ari da. Bai. Pasaratik? Zerratik, bueno, esaten dute, arrazoi egun gatik, bereziki, industria gatik edo kanporatzen dugulako negutegi efektua sortzen dituzten hainbat gazak. Esaten dute, importantena dela hori karbono dioxidoa, baina badirudi beste gaz batzuk ere importantea direla, ba, metano esaterako, eta nahiz eta txantxa dirudi, ba, asko. Jende askok esaten du, metano ez da produzitzen industrian normalean edo oso gutxi, baina metanoa sortzen da abeltzaintza batik, ba, behien puzkerren batik, kanporatzen dela metanoa baita. Eta metanoa badirudi aktiboagoa dela karbono dioxidoa baino, baina kontu.
badakarbon emisioa askoz gehiago kanporatzen dugula metano baino, baina bi horiek dira hori errugunenak. Bai, biologia dibuzu zabala dela eta ze parte gutxatzen zu egin zu? Ba, biologiari, biologian, bueno, gehien gustatzen zaidana da biokimika. Biokimika ez dakite DBH-en oso gainetik ikusten da, baina batxilegoan sakontzen da gehiago horretan. Ba, hori izaki bizidunen konposaketa kimikoa. Zertaz eginda daude, proteinaz eginda daude, ba, lipidoak ditugu, azido nukleikoak, gure izaki bizidunen konposaketa kimikoa. Eta molekula horien arteko erreakzio kimikoak eta gauza hori, idarrekin gustatzen zaitu. Nolakoa dira pentsako ikasleak? Nolakoak dira? Pentsako ikasleak. Oso jatorra. Azkenean, behin betiko lanpostua lortu dute hemen prentxan. Eskatu duen trasladoa, iaz, eta ja, hau da, nire behin betiko lanpostua, jubilatu arte. Eta, bueno, eskatu duen trasladoa, ona prentxara, beste gauzen artean, oso gustokoa delako emigo lan giroa. Eta gustokoa da, irakaldeak, nahiko jatorra bidelako, oso gustoa da nago. Vale, zoritxu batek izan dugu oso ondo idazten duzula. Bai, bueno, ze. Zergatik idazten duzu? Bueno, gustatzen zait, pilo, idaztea. Eta ja duela, horien amarr urte do, hasi nintzen jaten literatura tailer batera. Eta literatura tailer horretan, bueno, astero ez, baina idaztean behin edo egiten dugu pintxo bat. Irakurtzen dugu, komentatzen ditugu guztion ipuinak, eta, bueno, ez daki zer batek, baina gustokoa dugu hori idaztea, eta, bueno, hori, azte lehenero eta azte azkenero joaten naiz Letxoko literatura eta jarra batera. Hor da, ondo, zuko zikuna dugu. Urte zeritxo batek izan dugu, gustoko duzula saskibaloia, eta jarretzen duzu hilo bazket. Bai, jarri zen dut, bai, badakite top 16 sartzeko zorian dagoela, bi partidu irabazi zituela, beste hiru edo lau galdu zituela, bai, jarri zen dut. Eta, joaten naiz, ostegunero lagunekin saskibaloia baroian jokatzera. Eta, pasaren ostegunean eta horreko ostegunean, etorri zen, jokatxera, 70 urte dituen gizon bat, eta da Bilbao Basket direktiboa. Da, eta jokatu egin zuen ACB ez, baina lehen zen deitzen da ACB bila baizik eta denego maila. Zen, eta joan nintzen zen jokatxera hori 70 urte dituen gizon bat, eta oso ondo jokatzen, prima. Nahiko zarra da, nahiko, baina, bueno. Mugitzen da. Bai. Pozik zaude zure lanbidea ekin? Bai, oso pozik. Oso pozik. Gustatzen zaite, hori, obibidea, lanbidea, gustatzen zait pilo. Bereziki, pestaki poliziarena egiten ez duenean. Ba, azalpenak ematen ditu denean. Nire zuenka, bueno, seguretat aldea, seguretat eguna, bueno, egin behar duzu gaiztoaren papera, eta bete behar dugu eta hori ez dugu zu. Eta maitzeko da, noiz arte jarretu nahi duzu denean? Noiz? Arte jarretu duzu denean? Ah, bueno, dakitko giratu arte, baina une honetan hori aldatu dute, ba ez dakit orain arte jubilatu ahal zen 60 urterekin. Nik 56 ditut, ordan oraindik 4 urte ditut. Baina esan dute, zabalduko dutela, luzatuko dutela epea, eta 75 urte bete arte ezin dela jubilatu. Bueno, ez dakit, zurrumurra baino ez dira, une honetan 60 urterekin eta 30 urterekin lanean egonda jubilatu zara, baina, bueno, gutxienez 4 urte egongo naiz hemen, eta gehienez, bederatzi urte. Jubilatu arte, ez dakit zen. Zau da, eskerrik asko. Zer, ja, dena bukatuta? Bueno, nire rekero bakar batean izua dena, ez da?